Arratsaldeon eta ongi etorri eta mila esker hurbiltzeagatik Zarauzko ikastolak egin dizuen deialdira. Prentsaurreko bat irakurriko dizuegu. Eta, ikastolako bi gurasok irakurriko dizue prentsaurrekoa. Hemen gaude pixkat babesa emateko prentsaurreko hori, bertan adierazitakoei, zuzendaria alde batean, Olatz, ni Zarauzko ikastolako lehendakari, eta gurekin ditu gure bai ikastolen elkarteko ordezkariak, hemen adieraztea doazena babesteko. Hezkuntza Sailak Zarauzko ikastolarekin izandako zenbait jarrera eta jokabide onartezinak dira. 2023an gure aurka abiatutako jazarpen eta murrizketak muturreraino eraman ditu Hezkuntza Sailak, eta ondorioz, kalte kuantitatibo eta kualitatibo larriak pairatu ditugu eta pairatuko ditugu. Gaurko prentsaurrekoaren bitartez egindako salaketa dagokion testuinguruan kokatzeko, beharrezkoa iruditzen zaigu, lehendabizi, azken urteetan matrikulazio prozesuan izan diren aldaketen berri ematea eta aldaketa hauek bideratu dituzten gertakariak azaltzea. Matrikulazio prozesua 2023 gero. 2023ko urtarrilean, Hezkuntza Saila lantzen ari zen Hezkuntza Legearen testuinguruan, 2023-24 ikasturterako ikasleak matrikulatu eta onartzeko agindua argitaratu zuen. Agindu horretan, berrikuntzak txertatu zituen aurreko aginduekin konparatuz. Berrikuntza horiek, ustez, ikasle zaurgarrien banaketa orekatua egitea eta eskaintza eskaeretara egokitzea zuen helburu. Horretarako, lehen aldiz, zaurgarritasun indizearen nondik norakoak ezarri eta baremaziorako irizpide berriak ezarri zituen. 2023ko matrikulazioa, beraz, irizpide eta helburu horien baitan eraman zuen aurrera Hezkuntza Sailak, eta ikasleen onarpenerako baldintzak aldatu egin ziren. 2023-24 ikasturteko matrikulazio prozesua konplikatua izan zen hezkuntza komunitate osoarentzat, eta bereziki zenbait ikastolentzat. Tartean, Salvatore Michelena ikastolarentzat. Argitu dezagun, Zarautzen gertatutakoa. Zarautzen 4 ikastetxe daude, eta aldaketa txiki batzuk gora behera, urtero antzeko matrikulazio 100koak mantentzen dira. Ikastolarena 130-aren bueltan egoten da beti. 2023ko otsailaren 6an, duela 2 urte, 23-24 ikasturteko matrikulazio epearen aurretik, Zarauzko ikastola Hezkuntza Saileko plangintza arduradunen zuzendu zen lehen aldiz. Ustez, akats bat izan zena zuzentzeko eskatuz. Hain zuzen, ordura arteko plangintzan, haur hezkuntza etaparako 9 lerro izan zituen esleituta ikastolak, hau da, 3 gela haur hezkuntzako maila bakoitzeko. Baina urte horretan, ageriko arrazoirik gabe, Hezkuntza Sailak 2 lerrotara mugatu zuen ikastolaren HH2ko matrikulazioa. Ageriko arrazoirik gabe diogu, hain zuzen, herrian aurreko ikasturtea baino 20 ume gehiago zeudelako matrikula egiteko adinean. 159 haur 2022an eta 179 haur 2023an. Datu objektibo horiek kontutan izanik eta urteroko 100 eutsiz gero, 3 gela izateko adina matrikula eskaera jasoko genuela azaldu genion Hezkuntza Sailari. Handik 2 astetara jaso genuen ezezko erantzuna. Ikastetxeen lurralde arduradunan argudio bakarra hauxe izan zen. 23-24 ikasturteko HH3koen plangintza, 22-23 ikasturtean itundutako kopuru bera izatea zela irizpidea. Eta gure galdera da. Ikasturte batetik bestera herrian 20 haur gehiago egoteak ez dio irizpide horri eragiten? Zarauzko jaiotza tasaren joera positiboak ez dio irizpide horri eragiten? Iritsi zen matrikulazioa eta gure usteak bete egin ziren. 55 familiak hautatu zuten ikastola beraien seme-alabentzat. Herriko familien 130-ek. HH2ko 3 lerro behar genituen, indarrian zeuden ratioetan oinarrituta. Eta une horretatik aurrera, erreklamazio eta alegazio segida amaiezin bati eman zitzaion hasiera. Ikastolak, ikastolen elkarteak, ikastolatik kanpo geratuko ziren familiek eta ikastolako gainerako familiek hainbat bidetatik eskatu zioten Hezkuntza Sailari
egindako planifikazio akatsa zuzentzeko. Ez sortzeko herrian, lehen ez zegoen arazorik. Eta aplikatzeko, Hezkuntza Sailburuaren 2022ko abenduaren 21ko aginduaren 2. eranskineko 4. ataleko 3. puntuan esaten dena. Hau da, eskatzaileen zerrenda argitaratzearekin batera, hezkuntzako lurralde ordezkariek agindu honek araututako onarpen prozesuan parte hartzen duten ikastetxe bakoitzari jakinaraziko diote, maila eta hizkuntza eredu bakoitzean matrikulatu ahal izango duten talde kopurua, eta behin betiko ikasleen gehieneko kopurua. Zenbaki hori egokitu eta doitu egingo da ikastetxe jakin horrek maila eta hizkuntza eredu bakoitzean lehen aukera gisa aukeratu duen eskaera kopuru guztiaren arabera. Eta gure galdera da. Zergatik ez ditu Hezkuntza Sailak berak ezarritako irizpideak betetzen? Zergatik ez da gure kasuan zenbaki hori egokitu eta doitu? Hala ere, berriro, alegazio horiekin ezezkoa jaso genuen, hotz eta lehor, inongo arrazoiketari gabe eta gure argudioei entzungor eginez. Gertakarietara itzuliz, 2023ko maiatzean ulertu genuen alferrikakoak izan zirela ordura arteko ahalegin guztiak. Hezkuntza Sailak erabakita zuen 8 familia horiek ikastolatik kanporatzea. Bide administratiboa jorratzen jarraitu arren, egoerari aurrez aurre heltzeko unea iritsi zitzaigun. Ordura arteko hilabeteak goraberatsuak izan baziren, hurrengoak are zailagoak izan ziren. Hezkuntza Sailak kanporatutako familiek ikastolako komunitatearen parte izateko nahia berretsi zuten, eta bilera amaiezinen ondoren, eta ikastolen elkarteren babesarekin, Zarauzko ikastolako komunitateak, bere 554 familiekin, erabaki zuen gure komunitatearen eta proiektuaren parte izan nahi zuen orori ateak zabaltzea. 24-25 ikasturterako matrikulazioan, 2. saiakera bat egin zuten familia horiek, eta kasu hartan, 50 izan beharrean, 58 izan ziren Zarauzko ikastola hautatu zutenak. Eta beste bizpairuk ere adierazi ziguten ikastola hautatuko zutela, matrikulazio murrizketaren gatazka zabalik egon izan ez balitz. Berriz ere, alferrikako erreklamazio eta alegazio sorta, ezezkoa Hezkuntza Sailak, baina ikastolak bere bidea berretsi du. Ez dizkio inoiz, inori ateak itxi eta ez dizkio itxi nahi. Azken 2 ikasturteotan hainbat ikuskaritza egin dira gure ikastolan. Horietako ikuskapen batzuk gogorrak egin zaizkigu. Langileak, gurasoak eta haurrak jazarriak sentitu gara, miatuak, zelatatuak, erregistratuak. Ikuskapen horren ondorioz, Hezkuntza Sailak gu zigortzeko prozedura jarri zuen martxan. Adiskidetze mahaia izena eman zioten bilera batera deitu gintuzten. Han, aldaketarik ia onartzen ez zuen proposamen itxi bat aurkeztu ziguten. Eta prozedura horri amaiera eman berri zaiolako deitu dugu gaurko prentsaurrekoa. Salatu nahi dugu prozedura hau boterekeriaz garatu duela Hezkuntza Sailak. Salatu nahi dugu sinatu duguna ez dela akordio bat izan. Ume horiei, beraien familiei eta ikastolari berari kalte larriagoak ekiditeko, ez baitzegoen hura sinatu beste aukerarik. Salatu nahi dugu, ustezko akordio horretara iristeko ezarri zaizkigun adiskidetze bilerek ezer gutxi izan dutela adiskidetzetik. Eta salatu nahi dugu, ezarri zaigun 140.000 euroko isuna bidegabea dela. Ikastolak prozesu honetan ez baitu inolako diru iruzurrik egin. Inongo momentutan ez dugu etzegokigun diru publikorik jaso. Hala ere, lasai gaude. Lasai gaude hartu genuen erabakiarekin. Eta gauza batek pozten gaitu. 8 familia horiek gurekin jarraituko dutela jakiteak. Diruz zigortu gaituzte eta aurre egingo diogu. Gure komunitateak badaki halako egoerei aurre egiten. Historikoki erakutsi du auzolana zer den badakiela, herrigintza zer den badakiela. Herriak sortu zuen ikastola. Herriak elikatu eta handitu du gure proiektua. Eta herriari zuzentzen gatzaizkio, herri gisara erantzun
eta ezarri zaigun zigorrari aurre egiteko. Ikastolak zapaldu eta desartikulatu nahi gaituzte, baina ikastolak beharrezkoak direla sinesten jarraitzen dugu. Zarautzen eta Euskal Herri osoan euskarari, euskal kulturari eta euskal hezkuntzari ekarpena egiten jarraitzeko. Hezkuntza sailaren jokabide hau ez da gure ikastolara mugatzen. Euskaran ardaztutako gure proiektu osoa zigortu dutela salatu nahi dugu. Gure proiektua nazionala delako. Gure ahaleginak Zarauztik 7 lurraldeetara hedatzen direlako. Badakigu ez gaudela bakarrik. Badakigu gure mezua Euskal Herri osora zabalduko dela. Iritsiko dela Tuterara, Ostibarrera, Oionera eta Balmasedara. Gaurtik aurrera, isunari aurre egiteko hainbat dirubilketa ekintza jarriko ditugu martxan. Horietako bat diru ekarpen voluntarioak egitea izango da, eta horretarako kontu korronte bat zabaldu dugu hedabideetan eskuragarri izango duzuena. Bukatzeko, adierazi nahi dugu oso kezkatuta gaudela. Arazo hau ez baita hemen bukatzen. Zarautzen jaiotza tasa igotzen ari da, eta herria hazten. Ezarri zaigun matrikulazio mugarekin 23-24 ikasturteko arazoa errepikatu daiteke behin eta berriz, eta etorkizuneko ikastola nabarmen ahultzen du. Zarauzko ikastolak gaitasuna, indarra eta gogoa ditu bertan hasi nahi duen ikasle oro hartzeko. Eta jakina da, euskarak arnasguneak behar ditu. Eta gurea bezalako arnasgunea hazteko inolako aukerarik gabe uztea, euskararen biziraupenerako atzerapauso larria da. Guk gure egitekoa oso argi daukagu. Zarauzko ikastolan Euskara Euskal Herriko txoko guztietara zabaltzeko lanean jarraituko dugu. Euskal Herriaren luze zabalean dauden ikastola eta euskararen aldeko proiektu guztiak babesten eta indartzen jarraituko dugu. Eta horretarako beharrezkoa da Zarautzen ikastola indartsua izatea. Horretan lagundu nahi diguzuen guztioi gure eskua luzatzen dizuegu. Bakoitzak bere leku eta aukeretatik. Zarauzko ikastola kolektiboki babesteko unea delako hau. Eta gaur hasiko gara horrekin. Gaur posterdietan ikastolako patioan elkarretaratzea deitu dugulako, denokan biltzeko. Besterik gabe, eskerrik asko. 8 familia horien egoera, ikasle horiek ikastolan daudela ondorioztatzen dugu, baina matrikulaziotik kanpo zerbait gertatzen bazai ikasle horiei edo, badaukate segurtasun babizik edo. Aseguru aldetik, bai, aseguratuta izan ditugu momentu oro, eta ardura hori izan dugu eta aseguratuta daude eta jarraituko daude. Bai. 8 familia bakarreria kanpoan geratu dianak eta toki dintzaienak, edo badaude gehiago irizpidatzu jarraituta edo kanpoan geratu dianak, edo 8ak barruan daude. 8 barruan daude, bazauden beste batzuk ere eta beste bizpahiru ere honetan nahi zuenak. Egoera hau sortatu ez balitz, honeako aukera nahi zutena. Baina behin erabaki izan da beste nobaitea jutea, ez ikastolak esan da ez ezin dezue. Horrela, urrengo berriro gertatuko balitz kanpoan geratu dela, zuek aurrea jarraitzeko asmoa daukazue berdin ez da, nahi esan beste isun bat etorriko balitz ere, hau dela zuen. Aurrea behirako matrikulazioetan diozu, hori ikusi beharko dugu, lantzakon beharko dugu eta... Baina momentuz barrun gelditzen dira, ez? Hauek bai, ofizialki matrikulatuak izango dira, hezkuntzak baimendu du, eta hemen matrikulatuak izango dira. Zuntza baimendu beraz 58, hasiera batean ezarri zitzaizuen langa horretatik kanpo onartuak izan dira 8. Bai. Bai, baldintza batekin. Itunetan behin ibilbide guztian, ibilbide guztian, ikastolan dauden ibilbidean, bitarte hortan, ez dira zenbatuak izango maila hori edo gela hori ituntzeko garaian. Ikastolak adierazi du bere desadostasuna horrekin, azken finean irutzi zaigun neurri horrekin, ez duela ikastola zigortzen, baizik eta horrak zigortze ditue, eta behaien hezkuntza kalitatea.
Bakatu ez dut oso ulertu azken hau. 8 haur horiekin zer gertatuko da? Ez ditula itunpeak hartzen? Ituntzerako garaian ez ditu zenbatuko. Talde horietan, maila hortan ez ditu zenbatuko. Hemen egoia matrikulatuta, baina ez dira zenbatuko. Ulertzen dut, jasotzen duzun diru publikoan daukala horrek eragin. Hori da. Baita zer egin izango du horrek? Ratioetan. Gelak egoia gehiago beteta. Ez baditu kontemplatzen, horren arabera itunduko bizkigoa dela. Bai. Aldizkietzen mai horretan jakina zitzaizuen 140.000 euroko isun hori. Bai. Eta isuna dator, 8 ikasle horiek ondialako epe honetan ikastolan ikasten. Bai, berez, arau hori ez, arautu ziguen matrikulazio onarpena, bete ez daula. Bai. Barkatu. Erderaz egin dezaket galdera? Bai. Erantzun euskera zingo izut, baina bai, lasai. Ez dago problema. Si no he entendido mal, esa multa, entre comillas, de 140.000 es por haber matriculado a 8 niños sin un permiso inicial del departamento. Ese es el... Vale. Ez genitu matrikulatu. Ezin zen matrikulatu ofizialki. Vale, pero hemen jaso inditugu, familiari jaso inditugu hemen. Pero están estudiando, en Castellana y dirá. Bai. Y por 8 familias, ¿qué norma han infringido o qué? Porque es que 140.000 euros por 8 alumnos, así de primeras me suena como muy... Una cantidad... No. Bai, jarri ziuen kupo bat, 50 haur jasotzeko kupo bat, eta guk bortatik gaindi jaso ditugu familia horiek. O sea, teníais un límite de 50 y acogisteis a 58, ¿verdad? Digo lo de la cantidad que me parece exagerada, porque es la misma cantidad que aplicaron a Villabona hace casi 3 años, pero en ese caso había muchos más niños implicados en el caso, entonces me ha chocado. Hori da, jarri diguen isuna eta guretzako ere isun handia da, baina, bai. Hasieratik zuek esatu zeate ratio horien kopuruaz, ezta? Muga 50 ikasle horretan ezartzea zer dela eta edo zergatik jarri dute 50 ikasleetan muga hori. Printzipioz, behaiek eman ziguan arrazoiketa 2023-24 ikasturteko matrikulazioa kontutan hartuko zen, 22-23 ikasturtean, HH3an itunduta genuen, gelak kopurua guk ordura arte 3 lerrokoa izan ginen, baina kasualea ikasturte hortan HH3an 2 genitun. Ikasturte hortako jaiotza tasa ere, ohikoa baino baxuago izan zalako. Baina gure joera, gaina izan da beti zarautzen historikoki matrikulazioan 30%an ibilia, eta lehen aipatu duen bezala, 23-24rako, 22-23 baino, 20 gehiago jaio zian. Orduan, portzentai horietan, horrek uste gendun jarri zigoen kupo horrekin eskaerari ez geniola erantzungo. Baina jarritu zian 22-23. Berez arraroa da, zuei muga hori jarri bazizueten, beste ikastetxe ere muga jarriko zieten, eta 20 ikasle geratuko liateke eskola gabe, ez da? Es complicado. Bai. Hori ja behiek kudeatu zuen, gero bakoitzan nagun behartzun, bai? Gauza da hezkuntza sailak hartzen dula urtebete aurreragoko planifikazio berdina. Eta kasualidadez aurreko urte horretan jaiotza tasaren jeitxerarengatik Zarauzko ikastolak 3 lerrotikan 2 lerrora pasatu bere plangintza hori. Orduan, hezkuntza saila hortara eusten da, esateko aurreko urtean 2 lerro zituenez, urte horretan ere bai, baina badaude arrazoi justifikatu nahikoak esateko ume gehiago zaudela, historikoki ere 3 lerroko zerbait da, eta horiek baiten lekua egin baztitzaiela ere. Esaten duzue, hezkuntza sailaren erabaki hau ez dela soilik Zarauzko ikastola honetara mugatzen, baizik eta kasu gehiago ere badaudela. Nolabait jarri zarete harremanetan
gauza bera pasazaien beste ikastetxekin. Hori netan. Bai, nekanek. Mikroak eta horretatuko zer Gratirako behar ditugu hautsak eta ezea. Nekane Artola ikastolan elkarteko lehendakaria. Guk oraingoz ez daukagu beste kasuren berririk, baina badakigu momentutan igual gerta daitekeela. Orduan guk esaten duguna da joko arauak benetan berdinak izan daitezela, sare guztientzat berdinak izan daitezela. Orduan eta irizpide horien baitan, hezkuntza zerbitzu publikoan barruan gauden ikastetxeen artean, bintzat, trataera beretsua izan dadila matrikulazio garaian. Hau da, jaiotze tasa igotzen bada, lerroak eta matrikulazio horiek modu orekatua manatzeko aukera. Beraz, eskatzen duzue, hasierako erabaki hartzeko eta jartzeko urte bakoitzean bateri bestera aldatu dadila, ez? Bai, egoeraren baitan. Egoera aztertu dadila eta batez ere adostasunez egin dadila eta modu partekatuan egin dadila lana, ez? Eta esan dizuete zergatik ez duten hori egin nahi izan? Ez, alde bakarrez hartutako erabakia izan da, okerrez banago, zuek esango ezuet. Alde bakarrez hartutako erabakia izan da eta inongo argudio sendorik gabe. Edo argudiorik gabe. Bakarrik esan dena, oinarrituz aurreko ikasturteko... Argudioa izan da, aurreko ikasturteko matrikulazio kopurua. 150.000 euroko izun horretan ez dago atzera bueltarik. Ez, moingoz behintzat. Hala adierazi digute. Eta hori desadostasuna adierazi nahi dugu, iruditzen zaigulako hezkuntza komunitate bati halako isun edo zigor ekonomikoa ezartzea ez daukala tokirik eta guztiz tokiz kanpo dagoela. ¿Y no vais a explorar ninguna vía legal para recurrir? Hori aztertuko dugu. O sea, no lo descartáis. Hor, markatu, garrantzitsua da aipatzea, olatzek esan duen bezala, Salvatore Mitxelena ikastolak ez dula jaso inongo momentuan, inongo diru laguntzarik ikasle horiengatikan. Orduan, leheno aipatu duten bezala, ez dala egon inolako irregulartasunik diru publiko bat jaso eta horren erabilera bat egitearekin. Bai, hemen jaso baditu gore familia horiek guk esteu diru publikorik jaso, bai. Ikastolak asumitu du. Bai. Nola ratioz kanpo geunden horiek hartzeakoan, kooperatiba beak erabakizun, kooperatibak asumitzea, irakasle gehiago, langile gehiago, eta zerbitzuak beste ikaslei adinakoak eskaintzea, baina laguntzari jaso gabe. Nola zortzi ikasle hauek hartzeakoan geunden ratioz kanpo haien irizpien arabera, bi gela ituntzen zizkiguten eta guk 3 behar genitun kalitatezko zerbitzu bat eskaintzearen aurra hauek. Eta gure kooperatibaren erabakia hasieratik izan da aurra hauei eskaintza beste ikastolako edozein aurrei eskaintzen zitzaien berdina. Orduan kooperatibak asumitu zuen gastu hori bere gain hartzea eta zerbitzu oso bat eskaintzea beste ikasle guztiei bezala. Ez da dirua ez dugula jaso, baizik eta ekarpen handiago bat egin dugu familiok, zerbitzua kalitatezko izaten jarraitu. Zerbitzu on bat eskaini Zerbitzu on bat eskaini izateko eta ikasle horiek behar den bezala hoteko, hezkuntza kalitatea behar den bezala emateko, ikastola barruan antolatu behar izan geha, eta horiek ondo hoteko. Eta lehen esan duen bezala, segurua eta hori dena, gure gain hartu behar izan da. Gero, hor, azaldu duzu, oain, bizkietasun mai horretan adostu duzula, matrikulatuta daudela, legez, baina ez dala kontuan hartzen, etorkizuneko diru laguntza publiko horiei begira. Baina, pixkat geratzen dela hori ez, zer gertatuko berriro egoera hau
errepikatzen bada, erabaki zuek baldin bat duzue berriro ere 58 eskaera eta muga 50 hortan, adostasunik badago, ez? Ez. Gure nahia da, eta lehen esan dugu ere, Zarauzko ikastolak orain arte ez dio batek horri itxi, eta gure nahia da aurrerantzen erala izatea, eta borroka hortan jarraitu beharko dugu, baina ez dago akordioik, ez dago printzipioz, Eta bertatuko balitz, esan duzu pixkat pentsatuko duzuela zer egin, ez daula erabakita berriro zuen arau igual aplikatu edo akaso esan ezin da. Hori, aurrera behira batzarrak erabaki beharko du, lehen ere batzarrak erabaki du, eta egoera hori ematen bada, unian konberko dugu erabakiak hartzen eta ikusten nola gaude. Orduan, gurasoen babesa badaukazue? Bai, komunitateak hartu zuen erabaki hori, eta nik uste komunitate sendo bagala ikusi dala. Bai, nik uste prozesuaren hasiera, lehen ez, dute pixka kontakizuna, momentu batean badago, batzar deialdi badago, azkenean kooperatiba gara, guraso guztion artean hartutako erabaki bat izan zen, baiet, aurroiek gurean hartzeko presioan dela, ez? Eta, azkenean, prozesua gora beratxoa izan da eta pixka ixinean junda, atzo berriro bilkura bat ingin bai guraso langilekin, eta zaratu zitzaien, eta hor jarraitzen du, komunitateak osorik, eta aurrera iteko gogotxo zentzutan. Larria da, gogorra izan da, garestia eta zaigu, baina komunitatean nik uste posi dagoela, helburua bete dugulako.